Ilusio handiarekin, azken finean lan talde edo lankide talde baten lanaren saria dalako, ez? Azken badamakizkigu urte batzuk lanean euskara normalizatzeko, euskararen alde nolabait lan egiteko eta saiatzen enpresan barnean euskara izatea hizkuntza bakarra. Orduan horren beste enpresan artean zu aukeratzen zaituenean horrelako sari bat emateko, izugarrizko orea. Eta zer esan nahi du sari honek enpresarentzat, hau da, Refractarios Kelsenentzat? Azken finean, gu euskaldunak gara, orduan talde bati, gu bezalako talde bati, horrelako sari bat ematen digutenean, zure esfortzuaren saria, ez? Edo, gero beste enpresen artean ere nolabait nabarmen sertitzen zara, baina ez enpresa bezala lan egin duzunagatik, baizik eta nolabait euskararekiko egin duzun bultzada edo esfortzuaren gatikan, ez? Ja azaldu duzu, baina ze lotura du Refractarios Kelsenek euskararekin eta noiztik datorkio lotura hori? Zer lotura du gaur egun, ze lotura izan du orain arte? Orain dela urte batzuk gu bai euskarari ziurtagiriarekin hasi ginen arte nolabait ez zitzaion enpresa nolako garrantzirik ematen euskarari, ez? Ordutik aurrera, nolabait begiratu egiten duzu zein jende hartzen duzun lanean, euskarari garrantzia handiago ematen diozu, sortzen dituzun dokumentu guztiak nolabait euskaraz izaten dira, saiatzen zea jendeak euskaraz hitz egiten, nolabait euskararen alde zerbait egiten saiatzen zera, ez? Eta, ez enpresaren barnean bakarrik, baizik eta enpresaren kanpora ere ikuspegi hori ematen duzu, hornitzaileekin euskaraz hitz egiten, edo sortzen dituzun dokumentuak ere euskaraz izaten, nolabait jendeari erakusten diozu enpresa euskalduna zarela eta noski horren alde zaudela. Eta bai euskarari ziurtagiria lortzeko erabakia zergatik hartu zenuten? Nolabait euskararekin konpromesu hartu nahi gendulako, ez? Pixka bat horregatikan. Gu azken finean lan egiten dugunak, eta enpresan lankide geranak, talde handi bat euskalduna gara, orduan, nolabait euskaldun sentitzen garelako eta horren alde gaudelako. Eta bai euskarari ziurtagiriak zer eman dio Refractarios Kelseni? Halako babesa edo azkeneko bultzada hori, hortan sartzeko eta hortan lanean jartzeko, hortik sortu genuen euskara batzorde bat, ordura arte ez zegoen ezer. Orduan, nolabait lana moldatzeko, antolatzeko eta bultzada bat ematen dizu aurrera jarritzeko. Gero urratsak ere aipatu dituzte errotulazioa euskaraz jarri duzuela. Hor ze urrats eman dituzue, pixka gainetik azaldu? Egin ditugu barne eta kanpoko errotulazio guztia euskaraz jarri dugu, egiten ditugun aurreikuspenak euskaraz izaten dira, gure intranetean sortzen dugun guztia ere euskaraz izaten da, gure eguneroko lan giroan euskara da hitz egiten dugun hizkuntza, bai erantzugailu automatikoan, bai ateko sarreran hori dena euskaratu egin dugu, saiatu gara enpresaren barnean eta kanpotik ikusten den guztia behintzat euskaraz egotea. Ez dakizu beste zerbait gaineratu nahi duzu? Ez, hori handia izan dela, oso pozik gaudela, eta lanean jarraituko dugula, eta ea gainontzeko enpresak ere animatzen diren eta hurrengo urtean beste norbaitek jasoko du.